Masifikazio turistikoa, gaia ez da berria, baina aurten akaso ikusi ditugu, ez da, hainbat lekutan, protesta jendetsu eta antolatuak. Debagoienean akaso ez, baina Euskal Herriko beste zenbait lekutan ere hasita daude ondorioak sumatzen. Tira, zer egin daiteke honen aurrean, badugu beldurra Debagoienean ere antzerako zerbait gertatzeko, norena da erantzukizuna? Oñatira etorri gara entzuteko prest. Hola, ¿cómo te llamas? Mi chiamo Matteo. ¿Y vienes desde Italia? ¿De dónde? Da Aosta, dalla Valle d'Aosta, a 100 km da Torino. Abbiamo cercato di fare la Costa Quebrada ieri, ma non ci siamo potuti fermare da nessuna parte perché i parcheggi erano completi. Quindi ci abbiamo provato, ma abbiamo dovuto rinunciare. C'è molto turismo in questo periodo, ovunque, sia in Cantabria che nelle Asturie c'è molto, molto turismo. ¿Se está volviendo un problema en ciertos sitios el turismo, tú crees? Sì. In alcune città come Barcellona o come Venezia, soprattutto città che sono fragili, che non sono state costruite per ospitare così tante persone, sta diventando un problema. Sí. Bueno, Aosta, frontera con Suiza, ¿cómo tenéis el turismo allí? ¿Todavía se puede andar? Ci sono due stagioni principalmente, quella invernale perché ci sono dei comprensori sciistici bellissimi e quindi la gente viene a sciare, a fare la settimana bianca, tra dicembre e febbraio, e poi c'è l'estate perché la montagna è molto bella anche in estate, ci sono i laghi, si può fare mountain bike, kayak, e quindi d'estate, soprattutto ad agosto, sta diventando può diventare un problema anche lì ad agosto, perché le strutture ricettive non sono sufficienti per tutta questa ondata di turismo, soprattutto dopo il Covid che sta arrivando, non siamo preparati. ¿Qué habría que hacer? ¿Habría que regular un poco el turismo? A Venezia in alcuni periodi da quest'anno, dall'anno scorso, in alcuni periodi dell'anno di alto afflusso hanno messo un ticket giornaliero di 5 euro, di 10 euro, però quello non ferma il turismo. Chi vuole visitare una città lo fa comunque, non credo che siano i 5 o i 10 euro a dissuadere le persone dal visitare una città, per cui la soluzione, non so, magari sviluppare e promuovere centri che sono meno famosi, meno conosciuti intorno a quell'area, che sono altrettanto belli, e cercare di diffondere un po' il turismo e tutta questa massa di turisti, farli visitare altri posti che sono meno congestionati magari. Niri kezkatzen nautena da, azkenan belaunaldi batek bere hirietan, bere jatorri herrietan ez dekola non bizi. Eta hori igual ontxe ez da ulertuten, baina hemendik urte batzuetara, arazo bat izango da. Galduko dugun nortasuna edo zeo zer pasako da eta ez izango ona. Ez dakit zer, baina ez izango ona. Bueno, Donostian eta sumatzen hasita gaude, ez da? Eta ez bakarrik Donostian, gainera, kostan orokorrean. Ba, ez hori da penea, ez da, gure gazteri urten behar bere etxetik, eta, claro, turista igual da negozio epe labur batekoa, baina gu nahi duguna da, mantentzea gure nortasun eta Donostia da dena, Donostiarrak dagozelako. Ba, ez da entzien Donosti bat, izango da beste hiri bet mundu mailan, oso polite, oso bitxia, baina ez da izango Gipuzkoa. Bueno, baduzu beldurrik hemen gure inguru honetan holakorik gertatzerik, oraingoz, lasai gaude, baina bueno, izan leike, bueno, etorkizunera begira aztertu beharreko zerbait. No, Oñati dinozu? Bai, masifikatzea gure inguru hau ere. Ez dut uste masa kritikorik, hemen azkenean kultura asko dago eta inertzia askoko, orduen ez da izango hain erreza. Nik uste dut hori fenomenoa hasiko dala, bai, igual hirietan non negozio eskalazioa edo, arinago moten da, ezta? Hemen apurka apurka sartuko da eta igual ona bi izan leike, ikustea kanpotarrak, bai, eta baina nik uste dut hirikoa dela arazo nagusiena, hiri handietan. Zuk ere hola uste duzu? Heldu beharreko kontua da? Bai, bai, uste dut bai, eta hala dala, eta bueno, kontu, o, ze planifikazio ikin duzun oporretako, kontutan hartu beharkoa. Jendea atera da protesta egitera, jende asko gainera, zenbait lekutan, Bartzelona, Mallorca, Menorca, Galizia ere bai. Ulertzen dituzu herritar horiek pixkat kokoteraino daudela? Bai, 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 bai. Eske hala da, atzenian, hemen ez dako arazo hori, baina, ulertu leke. Baduzu beldurra Debagoienean akaso masifikatuko zaigula hau edo hemen, zaila ikusten duzu? Na, ez dut uste, hemen ez dau infrastruktura hori masifikatzeko, Eta bueno, hemen etortzen diana, ongi etorriak izango dira, beti, eta Oñati bat bezala jendeakin ikustea eta hori, niretzako aberesgarria da, eta ez dut uste arazo hori egongo dana. Igual en este caso, aquí en Oñati no se nota tanto, pero en otras ciudades o en otros pueblos, te digo yo que estuve ayer en San Sebastián, en la playa, y eso fue alucinante, la verdad había mucha gente y yo entiendo que para los locales tampoco no poder disfrutar de esas opciones que tienen ahora en verano también es muy mal, la verdad. O sea, que entiendes a esa gente que está protestando en según qué zonas, Mallorca, Menorca, Barcelona, Galicia. Entiendo que de alguna manera habría que controlarlo, es decir, no es que le vas a prohibir la entrada a las personas, pero sí tener un mínimo de quién puede o no puede entrar o a quién vamos a dejar entrar, más que nada, porque de poder pueden todos, pero limitar la cantidad de personas. Bueno, aquí tenemos turismo, pero no es masificado. ¿Crees que puede llegar a serlo o no te preocupa eso? Es posible, ¿eh? Igual aquí no hay tanto porque no hay muchas personas que conocen realmente la zona. Yo inclusive cuando llegué aquí no sabía las cosas bonitas que habían y hoy en día voy al monte, es una maravilla, me tiro fotos, encuentro lugares increíbles y creo que la gente, una vez que conozca la zona, puede llegar a ser un sitio que esté masificado de turismo, la verdad que sí. Bueno, y para pasarlo bien en vacaciones, ¿qué eliges? ¿Sitios tranquilos o te gusta también conocer un poco aquello que todo el mundo quiere ver? <laughs> Pues un poco de todo, ¿eh? Estoy igual aquí en la zona, por ejemplo hoy, que no me apetece ir fuera ni masificación, pues igual me voy a Usaco, que es algo que es más cercano aquí en casa y yo tampoco no está abarrotado, pero un ejemplo ayer me fui a Donosti, como te dije anteriormente, y la verdad es que en los dos sitios también se pasa bien. Oñatik karabana gunea ere badauka eta salto batean hona etortzea pentsatu dugu, ea bisitariren baten iritzia ere jasotzen dugun, goazen ba. Hemen gara, kanpotar batekin etorri da oporra pasatzera. Hola, ¿cómo te llamas? Jorge. Jorge, ¿vienes de? Cartagena, Murcia. Bueno, habéis hecho unos kilometrillos. Sí, unos 900.000 kilómetros. ¿Y qué recorrido habéis hecho? Porque estamos hablando nosotros en este reportaje de masificación turística. No sé si tenéis en cuenta, si buscáis sitios tranquilos, intentar evitar aglomeraciones. Cuéntanos. Sí, bueno, salimos de Cartagena, de Murcia, nos fuimos dirección a Madrid, de Madrid nos fuimos a Andorra y ya pues por toda la costa bajando y hasta que hemos encontrado, bueno, varios pueblos y hemos encontrado este pueblo, pues la verdad que es muy, muy tranquilo. Y vamos buscando pues zonas tranquilas y sin mucha gente, tranquilidad. Muy bien, porque en vuestra zona, ¿cómo está el tema del turismo? Bueno, pues ahora mismo en las fechas que estamos hay muchísimo turismo porque es zona de playa y hay mucho turismo. ¿Y notáis los habitantes la masificación, lo que puede generar todo ello? Sí, bueno, lo notamos, pero que dentro de lo que cabe es tranquilo, no es... se está a gusto con la gente que viene. Also in the Dutch, in the Netherlands, some places are, it is in the fun park. We name the fun park. Which places in Netherlands? Giethoorn, Amsterdam, Giethoorn, Amsterdam, Utrecht. And what can we do? Oh, oh. <laughs> Ooh, what can we do? I don't know. I also like to see Venezia, Barcelona, and the airports of the airplanes are very cheap. Maybe you have to make expensive the more expensive the plane. Maybe that's most important, I think so. I don't know.